Grabatzen ari garen unean, gaueko 11:29 minutu diren honetan, Lasok eta Urrutiko etxeak Etxeberria eta Zabaletaren aurka Amorebi eta Etxanon jokatu duten binakako txapelketa nagusiko 12. jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Eskupilotari dagokion bideoa da hau eta pronostikoak bete egin dituzte Peio Etxeberriak eta Zabaletak 22 eta 14 irabazi ostean. Gogoratuko dugu Mikel Urrutiko etxeak bigarren astez jarraian Aitor Aranguren ordezkatu duela eta bi bikoteak hain justu ere guztiz aurkako egoeretan iritsi dira jardunaldi honetara, bai sailkapenari dagokionez eta bai lehengo asteko emaitzei dagokienez. Batetik emaitzei dagokienez, Lasok eta Urrutiko etxeak irabazi egin zieten Altuna eta Martijari Bilbon, aldiz Peio Etxeberriak eta Zabaletak galdu egin zuten Jaka eta Eskirozen aurka Labriten. Honen bestez, gaurko norgehiagoka oso garrantzitsua zen bientzat, batetik Laso eta Arangurenentzat oraindik ere txapelketan bizirik jarraitzeko eta bestetik Peio Etxeberria eta Zabaletarentzat bigarren postu horretan geroz eta sendoago mantentzeko. Norgehiagokak bi zati oso ezberdin izan ditu. Lehenengo zatian zalantza asko utzi dituzte Peio Etxeberriak eta Zabaletak, baina ez da gaurko kontua bakarrik izan. Txapelketa osoan zehar ere zalantza asko uzten ari dira, batez ere Peio Etxeberria badakigu pilotari urduria dela, oso elektrikoa eta jokoa lasaitu behar denean, behar bada askotan kosta egiten zaiona lasaitzea, eta gaurkoan lehen zatian hori oso nabarmen ikusi da. Laso ikusi du bere jokoa oso ongi egiten, batez ere gogorarazi digulako buruzburuko txapelketa hartan aritu zen Laso eta baita lehengo urteko txapelketan, binakako txapelketan aritu zen Laso hori ere, Imazekin txapeldun orde geratu zena, baina gaurkoan argi dago, bi zati oso ezberdin izan dituela Unai Lasok berak ere. Atzeko kuadroetan hasieran Urrutiko etxea oso ongi ikusi dugu eta hori izan da behar bada Peio Etxeberria hasiera horretan bere honetik irteteko arrazoietako bat. Urrutiko etxea bikain aritu da, oso ongi jokatu du, ez da kasualitatea noski lehengo astean bikote honek Altuna eta Martija bezalako bikote bat irabazi izana, eta gaurkoan berretsi egin du Mikel Urrutiko etxeak zen olako atzelaria den. Ez du kolpez hautsiko, baina eutsi egingo dio norgehiagoka ia osoan zehar, lehen zatian behintzat bai, eta gainera Jose Javier Zabaleta bera ere azken norgehiagoketan ikusten ari garen bezala besteetan baino gehiago galtzen ikusi dugu hasiera horretan, eta horrek noski Peio bera ere urduritu du eta oso traketsaritu dira. Halere, bizirik iritsi dira bigarren zatira, izan ere, lau tanturen aldearekin besterik ez dira aurreratu Laso eta Urrutiko etxea. Eta bigarren zatia esan dugun bezala guztiz ezberdina izan da. Pilota aldatu dute Etxeberriak eta Zabaletak, Peio Etxeberria askoz erosoago ikusi dugu, Urrutiko etxea pixkanaka ere fisikoki jaisten joan da, eta horrek asko erasan du norgehiagokaren amaiera horretan, batez ere bigarren zati horretan. Zabaletak eman egin dio, Urrutiko etxeak eutsi bai, baina gero ahoko zuloan pilota asko uzten zizkion Etxeberriari, beste bizitasun batekin aritu da Etxeberria bigarren zatian, beste konfiantza batekin, askoz hobeto defentsan, eta Lasori ere pixkanaka lana kargatu egin zaio, ikusi baitu Mikel Urrutiko etxea atzean nekatuta zegoela, eta bigarren zatian Zabaletak erakutsi duen nagusitasunagatik batez ere esan daiteke gaurkoan urdinek norgehiagoka aurrera atera dutela. Hala ere, naiz eta garaipena eskuratu, Peio Etxeberriak eta Zabaletak etorkizunerako zalantza asko erakutsi dituzte, ez dira erregularrari txapelketan zehar, partidak aurrera ateratzen dituzte bai, baina ez dira erregularrari orokorrean, eta hori zuzendu behar duten gauzetako bat da finalerdiei eta gokienez, jada playoffak bermatuak dituzte, baina oraindik ere final erdietara zuzenean sailkatzeko partida bat edo behar bada biak ere geratzen diren biak
irabazi beharrak izango dituzte, bat kontuan hartuta gainera aurkari zuzenak dituzten Artola eta Imazen aurka izango dela. Honen bestez, Laso eta Aranguren jada iaia aukerarik gabe geratu dira, tantoa beraxari begiratu beharko litzaioke Elordi eta Rezustari begiratuta, izan ere lehen itzulian 22 eta 19 galdu zuten Lasok eta Arangurenek Elordi eta Rezustaren aurka, oraindik ere bigarren itzuliko norgehiagoka hori jokatzeke daukate, bi bikote horiek, eta aldiz Peio Etxeberriak eta Zabaletak 8. puntua eskuratu dute, eta bigarren postu horretan, bihar Artola eta Imazek egiten dutenaren menturan, bakarrik ipini dira. Hauxe beraz esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.